presidentea, Foru Diputatua, Donostia, Usurbil, Astigarraga eta Lasartoriako alkate eta ordezkariak. Zubietako udalbiltzara, mankomunitateko batzarkideak eta lagunak. Ongi etorriak ekitaldi honetara. Bertan, Oriabeko, hau da, Usurbil eta Lasartoriako saneamenduko azpiegitura garrantzitsuak entregatuko dizkio konfederazioak Añarbeko mankomunitateari. Atsegin handiz jasotzen ditut, mankomunitateko presidentez naizelarik, azken urte hauetan konfederazioak eraiki dituen saneamenduko azpiegitura garrantzitsu hauek. Horien entrega eta zerbitzuen jartzarekin, Añarbeko saneamendu orokorraren eskema osatzen da. Zeren Usurbil eta Lasartoriako 24.000 biztanleen hondakinurak mankomunitatearen arazketa eta isurketa gailuetara eramango dira. Bi udalerri horiek Oria ibaiaren beheko ibilguan daude kokaturik eta horregatik bildu gara gaur ekitaldia egiteko leku honetan. Mankomunitatearen izenean nire hitza ematen dut Añarbeko urakeko profesional eta teknikariek ardura eta zorroztasun profesional handienerekin egingo dutela hain ugariak eta konplexua diren instalazioen ustiapen eta mantentzea. Beraz, gaurtik aurrera, Oria ibaiaren beheko ibilguak ez ditu jasoko isurketa desatsegina. Eta bertako ingurumen baldintzak asko hobetuko dira, fauna eta flora barne. Bestalde, gaurtik aurrera erronka eta erantzukizun berriak izango ditugu saneamendu arloan. Badakigu, mankomunitatean eta bere kide diren udalerrietan, gaurtik aurrera gure inbertsio lana eta bigarren mailako edo udalen titularitateko diren beheko saneamendu sarean ustiaketa eta mantentzea hobetzeko lana areagotuko egin behar dela. Gure biztanleen eskakizunak eta ingurumena berreskuratzeko eta babesteko gure uste osoa nahikoak ez balira, Europar Batasunak azten doazen exigentziak planteatzen ditu. Eurialdietan inguru hidrikora egiten diren isurketak, saneamendu sarean ezagutza eta kontrol hobea eta handiagoa, mikrokutsatzaileen eta kutsatzaile berrien arreta handiagoa, eta gure lurraldeak zorroztasunez eta berandutu gabe erantzun beharko dituen hainbat eskakizun. Horretara zuzenduko ditugu gure esfortzuak, hurrengo urteetan. Guztion artean hain saneamendu sistema konplexu eta zabala egiteko gai izan bagera, berdin egin ahal izango dugu gure hiria eta herrietako kalerazpitik igarotzen diren bigarren mailako edo behe saneamenduko sareetan. Como decía antes, me resulta